Bai, gogo askokin ja konpetitzeko txapelketa hontan, naiz eta lehenengo bi hauek oso itxaso gutxikin egon, nik gero astebururako nik uste itxasoak igokoula, eta gogo askokin hemen txapelketa parte hartzeko, ze netainan bai oso resulta hona eukin non, urti hasteko oso gustoa eta motibauta. Ba oso desberdina da Israel, gu ohituta gauden gauzeako, gero ere bai olatuak bai oso desberdina dira itxaso olatuak dira, haize olatuak gehien bat, baina bueno, gustoa sentibilitzaien olatu hietan, ze normalianen oso gustoa olatu txikitan, eta hola, baina bueno, konfiantza askokin dator honea. Bai, hori da, nik uste azkenian oso ondo iteuna txapelketetan da gehien adaptatzean itxe kondiziota, orduan nik ondo adaptau nintzen Israeleko kondiziota, eta hemen espero ere berdina itia. Challenges eta klasifikatzia lasaitasun asko eman dit txapelketa honta etortzian, ze azkenian pixkat estresakin etorren aber klasifikako nahi zen, igual ondo inberdet, baina bueno, ditu kalkuluak, eta ja klasifikatea guztua lasaitasuna ematei, eta gogo asko ja Australia juteko ere bai, hor txapelketak itia, eta konfiantza askokin. Ba, nik uste alik eta horren aitia, entrenatzia urrengo txapelketako, ze oso txapelketa gutxi eukitugu urte honetan eta lehen urtean hemen Europan, orduan alik eta rodaje gehiago hartzia Australia iristeko alik eta horren. Rankingan hobeto, liman hobeto, baina, bueno, behintzat ja lasaitasun horiak.